Zergaitik euskaraldia arnasguneetan. Uste genezake euskaraz bizi den herri batean ez dela beharrezkoa, baina pentsa dezagun. Zein hizkuntza erabiltzen dugu hirira edo eskualde burura joaten garenean? Nola komunikatzen gara gure ohiko girotik urruntzen garenean? Eta euskaraz hitz egiteko zailtasunak dituen bizilagunarekin? Zein hizkuntzatan ditugu gure sakeleko telefonoak? Eta zein hizkuntzatan nabigatzen dugu interneten? Gure egunerokoa euskaraz izan da ere, aukera mordoa dugu euskaragile izan eta inguruan eragiteko. Nola? Euskaldunekin euskaraz eginez. Ikasten ari denarekin, mintzalagun edo ahobizi jokatuz. Ezagutzen ez gaituenarekin euskararen ateak eskainiz eta zabalduz. Jantzi txapa eta sor dezagun orain euskaraz bizitzeko inguru emankorra.